Nola moldatu senarraren prakak niretzat. Kaixo, gaur erakutsiko dizuet nola moldatu ditudan nire senarraren prakak nire neurrira. Lehenengo pausua patroia egitea da. Patroia hau oso erabilgarria da, edozein praka motarako balio duena. Kasu honetan, 38 taila erabiltzen dut, baina garrantzitsuena ez da taila bera, aldakako neurria baizik. Praketan aldaka da, neurtu behar dana. Nire kasuan, 84-86 zentimetro ingurukoa da, baina kontuan izan, patroi hau 100 zentimetrora arteko aldaketarako ere balio duela. Beraz, esan detena, beti aldakako neurria da garrantzia duena. Gainera prakak goma kin badatoz, are erresagoa da. Patroia prest dugunean, goiko goma askatu behar dugu. Praka guztia ez dugu desegindu behar. Nahikoa da desegintzea hankarte arte. Horrela, 4 zati izango ditugu. 2 aurrekoak, 2 atzekoak. Hurrengo pausua da, patroia oihalean pasatzea. Soberan dagoen oihala moztu eta josten hasiko gea. Lehenik, alboetako josturak egin, ezkerra eta eskuina. Ondoren, hanka bat bestearen barruan sartu eta josiko deu, gerritik hasi eta aurrekaldetik atzealdera pasatu. Goma aldea lotuko jau eta kito. Prakak konponduta. Zalantzarik baduzue, lasai galdetu.